Ondorio kezkagarri batzuk plazaratu ditu UEMak, Udalerri Euskaldunen Mankomunitateak egindako ikerketan, besteak beste eduki eskasiagatik euskaraz gutxi kontsumitzen dutela. Iraitz Lazkano, UEMako presidenta daukagu gurekin. Iraitz, egun hon? Egun hon. Zeinari da izaten gutxi gora bera bilakaera? Bueno, ikusi dugun izan da, azkenengo hilabete hauetan, ia 11.600 inkestaren bitartez, lehen hezkuntzako laugarren mailatik batxilerreko bigarren mailara bitarte egindako ikerketa honen bitartez, ikusi duguna da, udalerri euskaldunak izanagatik eta arnasguneak izanagatik, pantailetan ikusten den horren ez konsumoa, gehienetan, edo, gehiengo absolutuamentzat, gaztelaniaz egiten dela, eta gero eta gehiago, ez euskera, ez gaztelania, ez dan beste hizkuntza bat. Hemen ikusten dugu gazteen artean baita ere, telebistak pixua galtzen jarraitzen duela, eta plataforma digitaletara, sare sozialetan kontsumitzen dituztela eduki horietako asko ez da, eta portzentajeak benetan deigarriak dira, YouTube esate baterako 11.000 eta 600 inkesta horietatik 85% kontsumitzen duelako. Bai, azkenean plataforma horien erabilera asko hasi da, eta bai musika konsumitzeko, edo bestelako edukiak, YouTubera jarraitzeko eta asko igodan eredua da, ez? Orokorrean bai ikusi duguna da, gaztetxo horiek bai plataformetan da bai telebistan bertan, fikzioa dela orokorrean gehien bilatzen dutena, eta fikzioan da, igual justuki, aukera gutxien dagoena, ez? Euskeraz konsumitu ahal izateko. Eta telebistari dagokionez, bai, azkenan urtzea pasala igual, ez? Pentsatu dezakegu telebistaren konsumoa gero eta txikiagoa dela, baina hor datu oso kezkagarri bat aurkitu dugu, lehen hezkuntzako ikasleen artean, Espainiako telebistako klan kateak bikoiztu egiten duela ETV3-ren kontsumoa, ez? Izango liake jokideak, ez? Horrentzako fikzioa gazteleraz eta euskaraz, eta bikoiztu egiten duela klanek ETV3 deukan kontsumo hori. Aipatu duzu, Iraitz, gehien, euskaraz, gehien kostatuko litzaigukeena fikzioa dela, baina bideojokoen inguruan ere, ez dakinik, kasu honetan, ez da bai da beretsua izango litzateken, ez da? Kosta ingo litzaigukelako maila altuko, edo merkatuan arrakasta gehien duten bideojokoak euskaraz topatzea. Bai, zaila edo praktikamente ezinezko esango nuke, ez? Software libretik abiatutako zerik espaldin bada, bideojokorik espaldin bada, gaur egun estandarra dien bideojoketan oso eskaintza oso murritza da, eta kontsumo altu dala ikusita, eskaintza hori oso hankamuz gelditzen da. Iraitz Lazkano, UEMako lehendakaria, eskerrik asko gurekin izateagatik, lastima denbora gutxi geratu zaigu, baina izango dugu aukera luzexeago hitz egiteko. Plazer bat, eskerrik asko? Oso ondo, eskerrik asko zuei.